Mila esker Aroa eta mila esker Reneko, guk orain xake kontuetara egin behar dugu. Izan ere saio oso bereziak egiten dituzte oinatin astean behin, hain zuzen ere Alberto Besgak eta Markel semeak. Bai, xakean jokatzen edo jolasten erakusten ari dira, herriko hainbat eta hainbat neska mutik hori, eta Oiana Elortza saio horietako batean izan da. Ongi etorri Oiana. Eskerrik asko Lorraitz. Beraz, xake eskolak dituzua txikientzako oinatin. Bai, zaletasuna badauela ikusi da, baina ondiok ez dago elkarterik edo lekurik xake eskolak hartzera fateko, eta bueno, Alberto eta Markel aita-semiak hortan dabitz, ez da, ebaikotzero eta martizenero emoten dituzte klasiak oinatin. Jakinekoa da, bidez, gaztelekuak urtero antolaketan dau xake txapelketa bat, eta jende asko hartzen du parte, eta udalak udalan antolaketan dauen uda kanpaina barruan, xakeko aukera, urtetik urtera, gazte gehiago aukeraketan dago, ez da, eta hain zuzen be, horretan ibili izan dira Alberto, bueno, fruteru, oinatin bebaitea, ez? Fruta dendako Alberto eta bere semia Markel klasiak emuten, eta, bueno, zaletasun horri erantzun gura, urgainetik proposamena jaso ebein, berre klasiak erakusteko saio batzuk emongo zituzten. Aita-seme honei baietz esan, eta hola, ebaikotzetan urgainean ikin dituzte HH eta LH-ko adinen dauzen umeiri, eta gero martizenetan institutuan DBH-ko mailakoeri. Orduan, eskolak gelak hor dituzte, hiru ikastetxeetako ikasleak joaten dira, zabalik daudaren dako, eta hor txibiltzen dira, xake klasiak emuten, ezta? Eta, adinekoak batzukin oinarrizko gauzak, bestekin partidak eta beste pike batzuk eta beste historia batzuk, baina bai teoriko eta praktikoak bisak lantzen dituzte. Eta hola, eurak edia Alberto Bera Legazpiko Santikruz xake elkarteko kidea da, horten gainera 40 urte, betekin du elkarte horrek, eta oinati ondo zeuketan dago, ez? Berak behikixe zaletasun hori behuela, eta gonbidapena onartu eben, aurretik beklasiek emuten ebitzelako, eta berak zaten dago elkarte bat egotiak, behuela lagunduko elekela, zaletasun hori bideratzen, beste taldia iten, jentia junta iten, eta elkarren arteko partidak edo saioak iten izan be, klase honetan parte hartzen dabiltzen ume batzuk hartu daue, Gipuzkoa mailan indian xake txapelketa ezberdinetan bebaitea. Markel Besga da, irakaslia, hor ikusten du, gaztienekin dabil, ez da, txikitsunek nilken da Alberto eta gaztienek nilken da Markel, eta berak ez dut eskupikin bat, klasiak nundi nora faten dian, eta ze ikasten dauen, ero ze erakusten saiaketan dian mentzet saio honetan. Lehenengo ideia da, xakea zer den irakastea, baina ikasten ari diren nenean, niretzat oso garrantzitsua da ikasten ari direna praktikan jartzea. Izan ere, umeek oso ondo funtzionatzen dute ikasitakoa praktikan jarritakoan. Asko zobeto ulertzen dutenez, nik xake klasea banatzen dut, gustatzen zaite egitea 41 minutu edo ordu erdi azalpenak, eta gero partidak. Jende askok badaki nola mugitzen dian, orduan lehenengo klasean beti da zer dakizu. Horrela banatzeko nola klaseak nola prestatuko ditugun, baina lehenengo gauza da piezak sartzea, oza, piezak zer dien esatea, eta gero pieza horiek nola mugitzen dien esatea. Behin hori jakinda, xakearen helburua azaltzen zaie. Dala, jake mate egitea bere aurkariari gure piezekin. Neri garrantzitsuena iruditzen zaidana da ikasteko, baina era divertigarrian. Umeek jolastea behar dute. Ezin diete euki hemen ordu bat neri txapa entzuten. Jolastu behar dute eta beraiek jolasteko etortzu dira, bai. Ikusten da, Markele gauzak argi dituela, eta nola egin nahi dituen ere argi duela, eta ikusten da ere parte hartzen dutela neskamutikoek, klase dinamikoak direla, dena den xakea beti esan da, garunerako oso egokia dela, alda? Hola da, eta hor ikusten zan, ez da, danak jarraipena, klase horrekin jarraipena iken ebila, azkenean hori da esan du modu teorikoa eta praktikoako, baina teorikoa berabe oso interaktiboa da, ez da, ariketak jarriz ikasten daue teoria hori, ez da. Eta garuna lantzeko bai, baina konzentrazioa lantzeko be, da hori konzentrauta egoten lagunketan dagoela be, esan dozku, Markelek. Hemen ikusi dutzakezu nola erlojuari ematen dioten nahi gogo guztiekin nola dauden konzentratuta izan ere, umeak, horrela egokitza, eguneko konzentratuta gauza batean oso zaila da, eta xakeak da gauza gutxienetariko bat balortzen duela, eske da, ahirie
pieza batzuk nora mugitzen pentsatzen. Hori... Urrengo jokaldia buruan dutela eta aurkariak zer egingo duena asmatzen. Hori, justo azalpenetan hori azaldu diet, hori, xakean pertsante du behar duzu, bale. Nik hau iten eta aurkariak hau iten dit, eta, karo, hor ateratzen dira pila bat variable posible. Eta hori da kalkulatzen nahi diena, umeak. Tira, eta ikasleek zer diote, horrekusi ditugu, azalpenak jarraitzen, partida jokatzen, izan duzu aukera erekin egoteko? Egon nintzen eurekin bebetia, justo egon nintzen ni ebeikotzeko klase baten, eta ebeikotzetan, oten dira taldetxo baten egoten dira 5-6 urte bitartekoak, eta bestetik egoten dira 8-12 urte bitartekoak, ez da? Gero ia DBH-koak martizenetan juntaiten dira. Eta ni, ebeikotze baten, bi adin tarte horretan dauzen umiekin egon nintzen, gustora ikusi nituan, jolasian dana, bai azalpenei arreta jartzen, eta baita gero, markelak zen amoro ez da, rojo hien munda partidak azten eta jolasten, eta bakoitzak zer ikasi dauen, zer ikasten da bien, eta zaletasun hori nundi datorren, edo gustora bien, edo ez, konto duzkun, entzun. Torria, saldixa, alfila, erregia, reina eta peoiak. Eta guztira zenba pieza dauz? 16. Eta zenba jokalarik jolasten dago xakean? 2. Batek ditu pieza txuria eta bestea baltzak? Bai. Eta zein azten da? Txurixak. Eta zer piezakin, edo zein piezakin? Bai. Zer inbia da hemen xakeko partido baten? Zer egin behar da xake jolastean? Pieza mobilu. Eta noraino joan bia, beste puntaraino? Bai. Baina hor batzuk traban dauz? Traban dauz, adibidez, zuk pieza txuria dituzu eta beltzak daude hor biretan dauz traban, ez zineldu bukaeraino, orduan nola kentzen dituzu hor traban dauden pieza beltz horrei? Jaten. Gehienetan hasten gara ariketa atzukite eta gero libre jatuzku. Partidak iten. Partida zaten dago gorra? Bueno, segun zeinen kontra jolasten duzen. Eta norbera orduan preparo bi errondo, ez da? Segun bestia zelakoa da, Bai. Horre, turkua zein da? Pieza konkretu batekin azteia edo zein da turkua? Erdixa garapentia eta gero piezanak igotia. Bai, entrenauta etorri nizpile bat. Dala, aiter irakustezatzu gero hemen ikasitako jokaldin batzuk edo belako trukoren batzuk ero? Bai. Eta solako gazaten dira etxeko partidak, aita eta zure artekoak? Lehen nik altzenen, baina hain nik irabazten dut. Hortze da goine, Bai, beak irakutzi nostan, eta hain nik irabazte esat. Intentzio behintzat jartzen dute, bai ikasleek eta bai irakasleek, oian mila esker. ez da ezer. Izango dugu bakaso xake txapeldunen bat oinatin laizter. Kaso, bete datia zabali da, gure egunak fan dexen da ikasi dexen. Hori da, gonbidapena eginda dago.